Iñaki Irazabaletia naiz, Euskal Herritarra, Aralarreko ordezkaria hemen Europako Parlamentuan. Nik bereziki lan egin dut hiru batzordetan, batetik eskualde garapenean, bestetik eskaeren batzordean, eta azkenik genero berdintasuneko batzordean urte guzti hauetan. Dena dena asko interesatu zaizkit beti ere herritarren eskubideen gaiak ikuspegi guztietatik. Alde batetik, gardentasunera daukaten eskubidea, alegia, informazioa jasotzeko duten eskubide hori, erabakietan parte hartzeko duten eskubidea beste batetik, eta jakina noski ere, bai interneterako sarbidea izatea, internet hori zaindua eta jagotua ez izatea, eta hortarako bermeak egotea ere gure lanaren adartzetako bat izan da, eta holako txostenak eta egon direnean oso garbi botatu dugu herritarren eskubideak, pribatu eskubide individualak, kolektiboak eta baita pribatizitatea defenditzearen alde. Horregatik hain zuzen, sinatu dugu manifestu hau, eta horregatik hain zuzen, 10 puntu hauek guztiak gutzatuko ditugu gure hurrengo hauteskunde kanpainan. Azkenik, zeratik botua eman datorren Europako hauteskundeetan? Garbi dago, parlamentu hau dela herritarrok zuzenean aukeratu dezakegun Europako erakunde bakarra. Gure ahotsa hemen dagoela eta gure ahotsa Europan entzuna nahi badugu eta Europa aldatzen nahi badugu, esaterako troikak eramaten ari den politika beharrezkoa dela parlamentu honetan ezkerreko indar progresisten gehiengoa izatea eta hortako zure boto behar dugu. Benetako Europa iteko, herritarren Europa, pertsonen Europa eta herriren Europa.